Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Gaur Euskal Herriko gastronomian murgilduko gara eta plater famatu eta goxo bat ezagutuko dugu. Bai, gaur marmitakoa. Noizbait pentsatu alduzu nola jaio zen plater hau? Marmitakoa ez da soilik plater bat, baizik eta arrantzaleen bizimodua eta izaera islatzen duen elementua. Marmitakoa arrantzaleen artean sortu zen. Arrantza egiten zuten bitartean elikagai bero eta potente bat behar zuten. Itsasontzietan bertan lan egiten zuten bitartean jan ahal zutena. Marmita izeneko eltxe batean prestatzen hasi ziren eta horrela jaio zen, marmitakoa. Hauek dira marmitako on bat prestatzeko behar ditugun osagaiak. Hasteko, elementu nagusiena, arraina, behar dugu bonitoa ala hegaluzea. Gero, patatak eta tipulak hartuko ditugu, eta azkenik toke berezia emateko piper berdeak eta piper gorriak. Osagai hauekin gure marmitakoa prestatuko dugu. Osagai guztiak marmitan jarriko ditugu, zu motelean izango ditugu, eta zapore guztiak behin nahaztuta, gure marmitako goxoa izango dugu. Zuk errezeta klasikoa jarraituko zenuke, ala elementu berri bat ipiniko zenioke. Nik dudabarik arrauts egosia ipiniko nioke. Gogoratu gastronomia klasikoaren atzean istorio oso politak eta oso interesgarriak egoten direla. Eta kanal honetan jadanik ikusi duguna croissanten historia eta gaur marmitakoarena. Zuk marmitakoa gustuko duzu ala beste plater batzuk nahiago dituzu. Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga. Eskerrik asko ikustagatik eta beti bezala hurrengora arte.